Bai, bueno, ez que barnategian bakarrik euskera zitz egiten dugu. Beraz, ez daukagu beste e, aukerarik komunikatzeko. Mm -hmm. Eta lehenengo, ez dakit, hilabete edo bi hilabetetan, e, oso, oso zaia egin zitzaidan. Ze, e, nahiko lotxatia naiz eta hori e, eta da egoera berri batekin lo, e, lotuta ba e, oso zaia egin egin zitzaidan baina bueno gero e, poliki poliki ikasten e, jarraitu nuen eta eta orain komunikatzeko gain naiz nice.